Kaixo. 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 Kaixo, esan kaixoekin. Kaixo. Eta kaixo, Albert naiz. Uribe Amaia. Gara. Julen eta Inaxio gara. Kaixo, Manu naiz. Malen Euskal naiz Llorente. Oiana, Xibare eta... Aitatxo. Kaixo, Jardi naiz. Gu Maria, Aitzol, Marian eta Argi gara. Edurne? Eta bainat gera. Ni Ainara naiz. Amuitz Garazi. Maribi. Eta Juan Mare gara. Ander, Eki, Eta Miren. eta Miren gara. Gu Eneko. Eitziber, Eider, Amaia. eta Mikel gara. Entxe, ekainaren 12irako motorrak berotzen. Ekainak 12. Ekainaren 12ko. Ekainak 12. Ekainaren 12an. Ekainaren 12an. Eta ekainaren 12an. Ekainaren 12an. Ekainaren 12ko. Badakizue, ekainaren 12an. Aite, zer egingo dugu ekainaren 12an? Ekainaren 12an? Ekainaren 12an? Eskuen eguna. Ekainaren 12an. Ekainaren 12an eskuen martxa. Al 12 de juny tenim una cita amb la marxa de Gure Esku Dago. Eskuen eguneko martxan. Eskuen eguneko martxan. Ekainaren 12ko eskuen eguneko martxan. Ekainaren 12ko eskuen eguneko martxan. Eskuen eguna. Ekainaren 12an, eskuen matxako egunean. Eskuen eguneko martxan. Itzordu badugu. Eskuen eguneko martxan itzordua dugu. Itzordua daukagu. Itzordu bat dugu eskuen eguneko martxan. Itzordu bat dugu. Itzordu badakagu. Eta badakizu ezer? Bagoazen, Ekainaren 12an. Gurean. Gu bertan izango gara. Ni bertan egongo naiz. Han izango gara. Gu bertan egongo gara. Gu bertan izango gara. Ni ere antxe. Gu bertan izango gara. Ni ere han izango naiz. Eskuen martxan parte hartuko dugu. Nosaltres per allí estarem. Ni bertan izango naiz. Han izango gara. Animatu. Animatu. Etorri! Gure esku dago. Gure esku dago. Eskua. Eskua. Gu ere bagoaz eskuen egunera. Joan gote naizen. Guan izango gara, bai etzeki. Jongo gara? Hoixe baietz. Bertan ikusiko gara. Animatu. Etorri. Etorri denak. Etorri. Etorri. Veniu, que us esperem. Etorri. Anima zaitez eta etorri gurekin. Anima etorri gurekin. Etorri. Bai, jongo gara, han izango gara. Agur. Aio, agur. Etorri. Bertso eskola dator guztien aurrera, guztien aurrera. Guk ere nahi genuen bideoan atera. Eskuak elkar lotuz zuekin batera. Iritsi nahi genuke erabakitzera. Ekainan 12an han izango gera. Ekainan 12an han izango gera.